Kaixo, batxiller musikaleko eta arte esztenikotako ikasle gea, eta kalitate zaileko ikastetxin aurkezpena egiteko guritoka zaigu, eta, ni konposautako kantua kantako dugu bideoei banda sonora jartzeko. Elgoi Berbatxei Elgoi Barko herrigunetik gertu dagoela esan daiteke, kale aldapatsu baten goiko partean dagoen Arregitorre auzoan. Bi eraikinez osatutako bigarren hezkuntzako institutua da. Arreiturri eraikinean debatxeko ikasketak egiten dira eta Esenarro eraikinean batxillerreko ikasketak. Elkarren artean 100 metro inguruko tartea dago. Aurten, 85 irakasle, bestelako 11 langile, idazkariak, atezainak eta garbitzaileak, eta 597 ikasle ditugu. DBH-en 313 eta batxillerrean 284. Esan beharra dago, COVID-ari aurre egiteko ikasturte hasieratik osasun neurri bereziak hartu ditugula. Denok esfortzu bereziak egin ditugu eta egiten ari gara aurrez aurreko klaseak albezain normal emateko. Eta orain arte lortu dugu. Horrekin batera, behar izan denean irakaskuntza telematikoa ere eskaini dugu. Salve, Soraya! Esenarron gaude, hemen batxiller eta lanbide heziketako ikastetxeek dazkeu eta eraikina konpartitze dugu. Eta garai batien dana batzan, baina guen dela urte batzuk zeintzien, banandu intzien. Eta guain batxillergoko aurkezpena ingo dugu, guri dago. Atezaintzatik pasa ondoren, zuzendaritza eta idazkaritzara joango gara, pasio honetan. Guazen idazkaritzara, idazkaria grabatzea. Kaixo. Gitarako kasu dira, Kaixo. Kaixo. Eskerrik asko, agur. Agur, bai. Garrera lehiatiaren ondoan dauden diploma eta ziurtagiriek kalitatearekin dugun konpromisoa agerian uste dute bezeroek. Kaixo. Hemen dugu ikasketa buru bat eta kalitatea ardura duena. Kason. Egunon. Kaixo. Egunon. Segi banan. Agur. Lehen esan dugun bezala, eskumaldia lehenengo aldian zuzendaritza dugu idazkaritzaren ardua. Kaixo. Egunon. Barkatu. Bagoaz. Agur. Hemen orientatzaia dago, eta hemen normalean ikasleekin eta biltzea. Guazen salbatzen. Santi, zer moduz? Ondo, hemen, bai zure bidea. Txanda bat hartzia du? Bai, eta baina ira bideo grabatzen, ikasleak ikusteko, eta hau txena salua. Kaixo, nire izbide, eta nahiz hemengo batxiko orientatzaile psikologoak, ikusten duzuela, daudez ikaslia. Haien bidea topatzen. Bai, hortan. Haien bidea topatzen, hori da. Sorte hona!
primeran, Eskerrik asko. Bai, etorri. Vale. Eta barkau bidez, eskerrik asko. Agur. Espero gustatzen. Gure mundu ilun honetan Hemen pasioaren bukaeran lehenengo mailako batxillerreko ikasle eta ea zer da. hasten munduan rera Aurten sei klase daude lehenengo mailan. Pasen ikustean zertan. Kaixo, sartu gaire ezken momentuan? Bai. Zertan izan, Historia batean. Bale, bakatu. Ez dugu egin molestatzen, Eskerrik asko. Vale. non bukatzen den historia ulertezina bada ere egin. Bigarren batxillerreko ikasleen gelak topatzeko eskailerak altzaia itxugu. Aurten, 5 aldatea. Alde horretan, irakasleen mintegiak daude. Eta hemen daka Hizkuntza Departamentua. Barkatu. Zer, lanian beti bezala? Oso ondo. Hemen txaba grabatzen. Presentazio baitzen. Ara, eskerrik asko. Erarte. Bueno, eta hemen teknologia taller dago, eta guk hemen ikusentzeneko klaseak ematen ditugu. Gara, zin ikusten hasiko. Barkau, aldeo ikasleak izan grabau? Bai. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Barkatu, segi lanean. Agur. Lanpetuta daude. Beti bezala. Bueno, eta hau irakasle gela da, eta hemen mintegi bilerak, ebaluazio bilerak, eta baita ere tutorien eta gurasoen arteko batzarrak egiten. Bueno, lehen ez dugu bezala, hau bigarren batzuk ikasiak dira, eta, bueno, goiz ikustela. Libro bat, atera zion emaztegiari eta... Apa! Zertan zabiltzate? Euskal literatura ikasten, Jon Miranda. Bale, eskerrik asko. Bueno, agur! Barkatu! Segi! Irakasle mintegien pasien bukaeran, areto nagusia. Bueno, urrengo kantue zer ari gertatzen da, eta kantu honek, konfinamentu nidatzi nun, eta pixkat esplikatzua, hiru hilabete horietan da gaur egun bizitzen ari gehan egoera raro raroa. Hau, areto nagusia da. Eta, hemen batzutan egiten dugu biltzarrak, baita
lehenengo eguneko aurkezpena hemen genuen eta ikasle guztiak hemen genuen. Eta pixkat azaldu ziuten zer zan, nola izango zen kurtsoa tala. Eta baita arte eszenikotako ikasleek erabiltze gure ensaiak itegota. Mende askotan zehar gizakien alaitasunaren jaun eta jabe izan nahi. Baina orain, non ote zaude Dionisos? Dionisosen bila, korrika egiten dut. Arabaten gozoa, zoriontzua den nekea. Orgulloekin bagoz batuz. Kalean nor! Kalean nor! Tabernan nor! Nor ote! Etxera joan dadila norbera. Iziltasunean egon dadila bere haua. Ni, orea, Dionisosen himno rituala beti bazetko ditu. Beti beren gabiltza, aurrera eta atzera. Aretoan pasio beran, laboratoria, guazen egitea. Kaixo, gente, zer da izate? Antibiotikoen disoluzioa prestatzen ari gara. Bale, hau zer ditugu, Venga! Zarek asko. Zer atoren jakin nahi dugu. Ondorio latzak datozkigu, baina bizitzak aurrera jarraitzen du. Batzuen alegina txalotu. Zer ari den gertatzen, zer inork ez du ulertzen. Inork ez zer ari den gertatzen, zer irten bidea bilatzen. Hemen ondoko gela, Gorgeoko laboratoria, zertan nahi. Kaixo, zertan nahi zare, Vamos a anatomía de un proyecto bat itxen, eta gero pide bat. Bale, hasiegi, Venga! Eskerrik asko! Zuen. Agur! Harturik, gure babeslekua bihurturik. Zer ari den gertatzen, zer milaka bizi galtzen. Zer ari den gertatzen, zergatia bilatzen. Eta zatuan ikasgelarik teknikoenak daude. Zer inork ez du ulertzen, inork zer ari den gertatzen, Eta hemen komune daude pisu guztietan bezala. Hemen batziar musikala dago, eta ondoren ikustera batziar musikalako klasean. Eta gauz egiten grabaketa bat, eta ondoren ikustera hori. Hemengo gela marrazketa teknikoena da, eta sartu ingo da zertan nahi. Zan maiteke? Bai, pasau! Zertan nahi zatea? Egun marrazketa teknikoko klasean gauzoin, eta ikasleei ematen zaie kasu honetan pieza bat, kota desberdinekin, eta eurek pieza honen 3 pistak atera behar badez, eta hortan dabiz. Eta baita ere zan, gela bakoitzien arbel digitala da kanioa. Eta barkatu eragozpenak, ez dizugu gehiago molestatzen. Hala! Agur! Eskerrik asko! Agur!
hezkuntza sailak lurrengo ikasturterako batxilergoko ikasle guztiei bakoitzek bere ordenagailu utzi Wow, kalite. Y vuelves destrozando todo. Parece que no lo entiendes. Por favor, no vuelvas. Informatikako gela bat sartuko gara. Apa, kaixo, zertan izatea? Hau da informatika klasea eta momentu honetan nabitu informatikako artesako ariketa bat. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Bazkatu eragozpenak, Bale, baina esatu gara beste klase batea berse egiten. Zer izate zuten? Bueno, ez iso gehien molestatzen. Barkatu. Agur. Eskerrik asko. Agur! No se puede jugar contigo. La tristeza. Goi-goiko zelaiura egota ingurutira iritsiko gara. Eta batzutan noiz behinka klasiek emateko erabiltzen dut. Vuelves y vuelves destrozando todo. Parece que no lo entiendes. Por favor, no vuelvas. Hau izan da gure ikastetxean egin dugun ibilbidea. Bertako nondik norakoak hobeto ezagutaraztea izan da gure asmoa. Agur, jo! Berriz? Me trabe! Akzion. Beraz, hau izan da gure ikastetxean egin dugun ibilbidea. Bertako nondik norakoak hobeto ezagutaraztea izan da gure asmoa. Espero dugu guztabi izan da. Agur! Salvete, nos discipuli Discipuleque, lingua latina semus et edificium quod arreiturre appellator mostrabimus. Latini, esclicit. Latine, cuidado que es qualitas. Hic debeja est. Ides derrigorrezko bigarren hezkuntza. Etiam ZIG est. Ides, zereginen ikaskuntza gela. Zuk idazten duzu? Gartzen dugu. Gelako menua, ezta? Ordenagailuarekin zuk idazten duzu? Bider bi,
bada, 18 gehi 2, ez gehi 3, upini gehi 3. Kulina ez, intremos. Nunc nemo est inculina. Fame mabemus. Gymnasium est. Mens sana in corpore sano. Els videoamus. Begiak itxi eta ametsetan naizela dirudi hutsa naiz ezer ez naiz irudimenaren proiekzioa naizela Ik hortiz ez. baina zurekin nago mundu ez ezaguna. Kaixo, irakasgai hau baratza da, eta, bueno, usuek esango digu aberremen zer egiten dugu. Zer egiten dugu baratzan, usue? Baratza mantendu, letxuak eta tomateak landatu, eta ondo pasa eta izutatu. In edificio duo hostia sus. Per o costium maiores intran. Exeo. Ides. Greges triad 4. DBH-ko igoaren eta logaren maia. Actionem. Et per o costium minores intran. Exeo. Ides. Greges unum et duo. DBH-ko lehenengo eta bigarren maia. Dices justos cuestiones. Salve, Philip. Salvete. Salve. Intramus et mani laera biblioteca et quela discipulorum sunt. Patio orduetan jolasak daude, baina COVID-arekin kendu dituzte. Lehenbozko lehiaketa genuen, eta orain ez da guztiz ospatzen COVID-arekin ezin dugulako futbolana jolasten edo saskibaloira. Kirolak egin ezin ditu. Ezin ditugu egin. Eta baino literatura lehiak eta poesia eta horako gauzak egiten dira. Eta hemen ikusten ziren irabazten zerrenda, olerkiak eta horako gauzak. Kalana.
biblioteca sumus, hic linguam latinam discimus. Eta orain, PowerPointa egin behar digute Aquarius konstelazioaren mitoa ikasteko. Eguna nola maitzen den da ordu batzuen gora behera, nola hasten den ikusi. Manu Dextra, que la de Nueva es un Intereas, que la música de que la Artium. Plástica gela. In altero edificio triclinium est. Hau da, Angela. Nuc nemo est. Ascendamus in tabulatum primo. Non, escalis. Lagunekin pasatako momentu aztezinak sentiaraziz udarako ilusio. El tabulato primo, Manula Eva de Beja West. Hoc anno quinque quelae sunt. Unam ex is mostrabimus. Kaixo! Sartu leike? Kaixo! Institutuaren bideoa egiten ari gara. Eta hemen ze irakasgaitan zaudete? Gizarte. Gizarte. Ze egiten? Taldera magazuten kontinente gorrotan, kontinente bakoitzan. Kontinente bakoitzan aldatik. Ongi! Gela guztietan, apel digitalak eta kanoiak daude. Diglatines. Hori Adrián, diglatino. Omnibus incelis tabla digitalis, atque, proyecto Fusion. In medio primo tabulato, biblioteca computatralis est. Etiam de Beja Capo. Ires de BH-ko burua. Kaixo! El departamento orientaciones. Benique Gela Magistrorum. Ilusio faltsuak izan daitezkeelarik. Kaixo langile. Manu Dextra de Beja Tria est. Hoc anno 3 quelae sunt. Actionem. Entremos en Anquelam e anque mostremos. Kaixo. Ze irakasgaitan zaudete? Ze irakasgaitan. Kaixo, Euskarako ikasgaian gaude. Aurkezpenei buruz ari gara hitz egiten. Ze, ahozko azterketa? Harrapatu zaituztegu azterketa batean? Ahozko aurkezpenak egin dituzte eta orain txeukatu dute. Ai, ba. Bukatzen. Bale, barkatu, segi. Mila esker. Linguan basconican habet nuda. Periculum oralean. Et infine uius tabulati laboratorium est. Veni. Teitu gabe atozenak gogoan dut orain aspaldiko aholkua ez fida irraren mirabe denaz ta norbaitek oroituko ditu
Muskuloa da hori. Eta, Jorit, ze egin dute? Bueno, Laborategian? hainbat gauza egin dituzte, pixka bat biologia eta biologiakin gehiago, zerikusia daukatena. Adibidez, herbario bat egin zuten, hostoak biltzera joan ginen, hosto horiek identifikatu zituzten, eta gero bakoitzak, karpeta batean hosto horiek identifikatuta lehortu eta ipinitu, gero bihotz bat disekzionatu genuen baita ere, eta argazki batzuk atera genizkion. Noren bihotza? Batzuk behiarena ekarri zuten, beste batzuk arkumearena, talde ezberdinak, bihotz ezberdinak. Eta, baki egin zuten, eta horri identifikatu zituzten bihotzaren atalak. Gero baita ere egin genuen patioko potzuetan muestrak edo laginak hartu, eta izaki txiki batzuk paramezioak deiturikoak ikusten egon ginen, mikroskopioan. Eta hori, gehien bat hori. Gauza asko eta interesgarri, eta orain zer ikusten ari dira mikroskopioan? Orain ari dira ikusten lagin desberdinak, baino zerari buruz, gizakiaren aparatu ikuz. Adibidez oin daukate ipinita, muskulo lagin bat, edo muestra bat, muskuloarena. Eta, pixka bat ikusteko, teorian ikusi dutena, pixka bat praktikan. Aberalden. Egon, igual enfokatu inbarko dugu. Muskuloaren estria, esango genuke. Muskuloa euskaten arizpi edo estria moduko. Wow, ze bidaia, ematen du kosmos. Galaxian. Bai, hauek egiten dira, ez daukate kolore hori berez, baina egiten dira tintatu, hobeto ikusteko. Ez dela muestra izango zen semitransparente, baina egiten dena da tinte bat botatzen zaio, eta hola muskulotako zelulak hobeto ikusten dira. Wow! Bueno, eskerrik asko, Beste gela batera goaz orain. Agur! Que es que la nostra computatrorum. Hola, El tableto tercio, mano destra debe estar 4 red. Octano, 3 reversión. Dumnos, lingua latina habemus. Ali, biología mabe. Y ad, tilan, kelas. Eusistemos. Kaixo! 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 Grabatu institutuko egiten zaten. Bai, noski. Sartu. Kaixo! Zertan zaudete, Biologia, Interesgarria? Latina baino gehiago? Ez dakigu, latina ez dakite. Bale, markatu. Eskerrik asko. Agur. Segi lanean. Agur. Ikuope latina eso. Inmedio tabulato que la tecnológica es. Veamos ustedes. Kaixo! Bueno, pues, gaude hau eta hau da Josearen oinarria, errobera, mobilizatzailea, hori da mobilizatzailea, eta gero hau jartzea golan buskotxoak, eta gero mendikan tabletikak
Mandu bat, ibiltzeko kotxeak. Ekinaltera parte taulati deja unu est. Ides, debatzen enengo maila. Okano, 4 horreken zundi. Entremos en el exempli gracia. Kaixo! Barkatu alde gogaz! Bai. Kaixo. Bai, ez da? Zer ikakatzaietan zaudete? Zer ikasle egiten? Eta zer zaudete egiten? Wow, hori da gurea. Roma, Caput Mundi. Salbete. Adrián, gurea dela. Vale, barkatu molestatzearren, Mila esker. Mila esker. Gracias plurimas. Bobi zagimus. Agur. Mila esker. Etian minak parte taulati, gela konputatorun, ean bidea. Kaixo, apartu horatia. Kaixo. Zertan zaudete? Gaur goizian egon gara, radio bat egiten gara. Gaur goizian egon gara, postu bat zikatzen da, goizian identifikatzen da, orain izat, informazioa bilatu eta bihar bat egiten. Grabatu leike, pantalla? Oso interesgarria ematen du. Wow. Ere pixkat herbarioaren diseinuari begira badeia, bakoitzak nola ingo duten. Batzuk ingo duen dana digitala eta beste batzuk bara, ja, artista batzuk badazkau eta ingo duen. Eta pixka kurioso duen. Bravo, bravo. Entretenigarria, ez? Ba, eskerrik asko eta barkatu molestatxarren. Segi lanean. Agur. Ekin lanari. Etik kreskela noa eso. Un estimos, pues futura ezin, ano inem. Desdoble gelak, informatika gela, egot dezeko gela izango da. Un espectáculo. Et gratis de Nisaya es. Salbete. Inok tabulato etiam dekekela est. Idez, DH-iru diversifikazio gero. Eusko que visitemos. Kaixo. Grabatu leike dezeko artista, Bai. Kaixo. Horaitzen dugu egin berri, ez da murala? Erakutziko dugu? Etorriko zarete erakustera mesedez. Ole.
zuzer euskalduna da ezaguna entzuteko. Prestatu dugu 17 zenbat min abestia, eta espero gustatzea. Altuago. Marraztu nuen, eta gero margotu. Ilabete bat iraungo nuen dena. Erlearen historia da oso kuriosoa, zergatik hemen, pintura lekuan, zegoen erle oso handi bat horrelako. Erlamilu. Bai, eta hori erakutzen denbora guztian, eta esan dugu. Orduan, eta hor, Bere omenez, ez? Margelitu da betiko. Erlea. Eta gero hor zer dago? Gure eskua. Da firma bezala. Zihilua, ez da? Bai. Sinadura, propioa. Eta ze liburu da? Huergo. Sancho Panza. Goiko atxuria. Ze liburu da? Bai. Don Quijote lindo. Sancho Panza. Ez que irakurri berri zeukogun. Hortakagu alien bat, ordenagailu baten ondoan. Bai. Simbologia interesgarria daka. Gelako alienak. Alienak bebaduko guelan da. Zu! Vale. Behar badago goratzeko gu gizakiak garela, robotak. Hori inoiz ez. Ez? Ba, zorionak, asko gustatzen zait. Egin duzue betirako oso ekarpen polita institutuari. Bai, bueno, ni Andoni Azkarate naiz, Antzurrakoa, eta hemen hasi nintzen lanean, dela noviembrien, hasiera. COVID asuntoa alegin eta, bueno, aukerien egunan lan egiteko, eta oso guztua. Azkenean, denboria pasatu da oso askar, eta hemenko jendia oso atorrak eta oso pozik nahi. Eta, bueno, horrentxe bukatzen da, kurtsua, atorren hastian, eta nire kontratu bai, orduan, bueno, urrengo urtean berrira beti guztenkaz. Izango ditzake oso kontrabezen detak, ez da. Oso atorra ezautu hor, eta plaza dut izan da zuen izan zian, por ejemplo. Bravo! Denok esperantza berdina, dakagu, gustora egon garelako seinale. Bai, azkenean posti da ganean personea, Hoize. Hobeto egiten da lanean eta... Hoize da kalitatea. Bai. Ez da? Bai. Egiten bat, hoize, geltzen ez pertsonekin. Esatutan pertsonekin. Pertsonak dira kalitatezko elementua. Azkenean, lanerako da, imprescindible esaten dara, ez da. Hoize, ados. Giro hona gotia, bezuekin eta langileekin. Hori da ikaste eta bizitza. Eta hoize, plazar baitzen da zoi ezagutzia. Berdin. Horten hauen. Eta atorre gortia ez dira ben ikusten gara, Eskerrik asko. Atorre gortia. Inork ez daki. El futuro incierto. El futuro incierto. Bai. Eta, bueno, posten ez, hor urtezia, zuekin batea. Berdin, eskerrik asko, Andoni. Bai. Etik itineri ligei nostri arraiturre finen damus. Ut vobis placat esperamos. Valete. Valete.
Utbobis plaque... Ba,